taldeko xupantzerki taldekoa gara. Eta Beita proiektuarekin gabiltzezko artean. Beita 15 minutuko sortze taleko websaia da. Lagun talde bada websaiaren protagonista. Eta bertako bat sexualki erasotua izatean. Isilean gorretatzen den hainbat sekretu eta zalantza azaleratuz joango dira. Sekretu sin zalantzak argitzen joango da eki. Erasoa lantzeaz gain, gazteon egunerokotasunean aurki daitezkeen beste hainbat gai lantzean nahi izan ditugu. Esaterako heldutasun aurreratua. Jokoarekiko menpekotasuna. Drogen salmenta. Edota sexu harremanak geroz eta gazteago izateko dagoen presioa besteak beste. Eta labur azalduta 3 ardatz nagusirekin sortu dugu proiektu hau. Lehenengoa, gazteok gazteontzako sortutako proiektua dela. 2. Euskaraz sortu, ekoiztu eta aurkeztuko dena. Eta azkenik Euskal Herrian orain arte aurkitu ez den proiektua dela. Guzti hau azalduta, Beita laster egongo da eskuragarri. Laster ikusiko dugu elkar pantailaren bestaldean. Laster guztion eskura. Agur!